Wow. Egun on lagunok. Gaur goizean ez dut ikusi Baltasar ahatea. Zuek ikusi duzuen? Kukuruku. Nik ez dut ikusi. Ez da egon oilategian. Nik ere ez dut ikusi goizean gozaltzen. Kuak. Nik ere ez dut inondik ikusi. Lagunok, arduratuta nago. Baltasar ahatea oso zaharra da. Eta hankatxoan mina dauka errenka ibiltzen da. Bere bila joan beharko gara. Bai! Goazen denok batera. Ni ere zuekin joango naiz, itxaron. Baltasar ahatea. Gaur goizean, baserriko oilategiko animaliak esnatu direnean, gozaltzera abiatu dira beraien janlekuetara, egunero bezala. Zalapartaka eta algaraka dabiltza guztiak. Kukuruku, txio, kuak. Baserriko txakurra Labrit oso urduri dago. Gaur goizean bere lagun mina Baltasar ahate zaharra ikusi ez duelako. Eguzkia berotzen hasi da, eta ahateak uretara sartu dira, handiak eta txikiak. Oiloak hartalei mokoka ari dira, eta txitoak saltoka. Badirudi inorrez dela konturatu, Baltasar ahatea falta dela. Labrit txakurra bere lagunaren bila abiatu da. Bidean, antzarrekin topatu da. Ikusi duzue Baltasar urmaelaren ertzean? Galdetu die antzarri. Ez dugu ikusi. Begiratu duzu erreka ondoan? Galdetu diote antzarrek. Ez, oraintxe joango naiz, esaten du Labrit txakurrak. Halako batean, txakurrak bere laguna aurkitu zuen, etzanda eta lozorroan. Zergaitik ez zara etorri gaur oilategira gozaltzera? Ez zinen goze? Ahate zaharrak ez dio erantzun. Baina zer gertatzen zaizu, Baltasar? Kuak. Zahartzen ari naiz eta asko kostatzen zait ibiltzea. Gainera, oilategitik pasatzen naizenean, txutxu-mutxuka hasten dira. Eta esaten dute, begira ahate zahar eta erren hori, iritsiko ote da urmaelera. Oso triste nago, nik uste dut ez nautela maite, eta ez dut nahi bueltatu baserrira. Lasai, Baltasar, nik lagunduko zaitut. Indarrak berreskuratuko dituzu, erantzun zion txakurrak. Bat-batean, errekaren beste aldean, oihu handiak entzun ziren. Lagundu mesedez, nire txitua uretara jauzi da eta ez daki geri egiten. Baltasar ahateak uretara salto egin, eta txitua uretatik ateratzen lagundu zuen. Eskerrik asko, Baltasar, nire txita salbatzeagaitik. Animali guztiak baserriko oilategira bueltatu dira, eta denak daude Baltasarren inguruan. Hektor Oilarra ere eskerrak ematera etorri da, bere txita uretatik salbatzeagaitik. Ordutik aurrera, animali guztiek Baltasar agurtzera pasatzen ziren egunero, eta asko maite zuten.
Labrit txakurra orain, oso pozik dago. Bere lagun zaharra berriro baserriko oilategian dagoelako, eta pozik bizi delako. Eta hau horrela bazan ala ez bazan, sardadilla, kalabazan eta atera Larrabetxuko plazan.